Kaixo lagunak. Zer modu zaudete? Zer moduz doa goiza? Atera zarete lehiotik begiratzera? Egiten du eguzki ederra. Egun oso politatera da. Bueno, laguntxoak, ni gaur behitu jantzita, bakero eta guzti badakizu zergatik. Albaitarira joan behar naizelako. Maia heldua da, eta oso ondo dago. Baino batzutan froga batzuk egin behar dizkiote, ikusteko dana ondo jarraitzen duen. Así que gaur atera behar naiz kalera. Kontatuko dizue eta berzeo zera raro ikusten dudan, seguro baietz. Bueno, laguntxoak, begira. 31 egunetzean, ai ama! Oiek dira pillo bat. Pillo bat, 6 esku eta beste behatz bat. Horren beste esku dituzu etzean? Nik ez. Naiz eta Maiaren behatz txikitxoak zenbatu. Bueno, lagunak, oso ondo egiten ari zarete, bale? Gaur begira zeipuin kontatuko dizuet. Pixka bat galduta. Bakizu ez animali den hau? Ontza. Ontza egunean lo dago, eta gaua heltzen denean bere begi handiak ondo irekitzen ditu, eta ez egoten da, gu lo gauden bitartean. Oso animali bereziak dira, eta oso politak bai. Ikusiko dugu zer gertatzen zaion ontzari? Venga, prestatuko gara, bale? Lehenengo begiak ondo ireki, itzi, ireki, belarriak ondo garbitu, ilea belarrien atzetik, ahoa ondo ireki, bale, ikusten dugu, entzuten dugu, eta izilik gaude, bale goaz, ikusiko duzu ezin polita. Pizka bat galduta. Ui, behitu, ontsa eta ontsa txikia. Hemen gainean ezerita daude. Ui, baina behitu ontzikia. Ai, pum! Ai, ama, erori da. Ontsa txikia erori egin da. Eta behitu hemen goian. Katagorria dago. Ondo zaude? Galdetu dio katagorriak. Galduta nago. Nun dago nere amatxo? Lasai, laguna, nik lagunduko zaitut. Nolakoa da zure amatxo? Nire amatxo handia da. Bai, esan dio katagorriak. Badakit nor den zure amatxo. Etorri nirekin. Ai, ama, baina hori ez da nire amatxo. Bai handia dala, baina nire amatxo ez da horren handia. Jolin. Ez, nire amatxok horrelako belarri luzeak dauzka. Bale. Badakit orain norden zure amatxo. Etorri nirekin. Eta korrikan, biak amatxoren bila joan dira. Untzia agertu da, orduan. Hemen dago zure amatxo. Hori ez da nire amatxo. Nire amatxo korrelako begi handiak dauzka. Bale. Badakit norden zure amatxo. Esan dio katagorriak. Etorri nirekin. Hemen dago zure amatxo. Igela? Ez. Hori ez da nire amatxo. Egon, esan du igelak. Nik badakit norden zure amatxo. Etorri, zure amatxo dago zure bila, oso kezkatuta dago. Hori da zure amatxo? A ber, hori den? Bai, hemen dago amatxo, galdu egin naiz. Beitu amatxo bai, triste, zuelako aurkitzen ontsa txikia.
Ze, ondo danak elkarrekin. Eskerrik asko, esan di amatxok. Nahi duzue gurekin igotzea abira gaieta batzuk jatera? Bai, esan du Katagorriak, bai, nire bebai gaietak pilo bat gustatzen zaizkit, esan du igela. Eta hirurak, igo egin dira, beraien abira. Ui. Ai. Eta hala bada, edo ez bada, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen etxeetan. Zer gertatu da? Klaro, animali pilo bat daude, eta animali pilo bat handiak direnak, adibidez elefantea, hartza, eta badaude bebai oso txikitxoak diren animalitxoak, adibidez euliak, eta inurriak bebai, eta badaude ere belarri luze-luzeak dituzten animaliak, ezta? Adibidez, untxiak, edo otxoak, bai? Aizue, nolakoa da zuen amatxo? Handia da! Horrelako belarri luze-luzeak dauzka? Begi handiak? Badakizue nolakoa den nire amatxo? Nire amatxo da handia, indartsua, eta begi polipolitak ditu, eta irribarre oso polita bebai. Galtzen banaiz, ziur aurkituko dudala. Bueno, laguntzak, gustatu zaizu ipuina? Oso polita da, ez da? Badakizue, saiatu behar garela amatxo eta aitatxoren ondoan egoten kalera ertetzen garenean, bestela galdu algara. Bueno, lagunak, egun zoragarria pasa, oso ondo pasa, eta laizter elkarrekin egongo gara, bale? Bueno, laguntxoak, agur, ondo pasa eguna!